Egu berri on guztioi. Bai harrigarria gure ganako errukia, bai neurrigabea zure maitasun xamurra. Zerbitzaria erosteko semea ematea. Pasko gaueko hitz hauek egu berritan hasten dira betetzen, jaunaren errukia giza haragiz jantzia ikusten dugunean. Semea eman digula ohartzen garenean. Pozik gaude gaur. Jainkoa gurekin da, gure arteko eginda, gu bere arteko egiteko. Onar dezagun, ospa dezagun, gora dezagun. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Egu berrion zenide maiteok, eta gaurko Eukaristia honetan parte hartu ahal izateko presta dezagun geure bihotza eta geure anima. Jesus jauna, diren guztiei izatea eman diezun Aitaren betiereko hitza. Erruki jauna, Jesus jauna, mundu honetara etorri eta mundu honek onartu ez zaituen egiazko argia. Kristo erruki. Jesus jauna, gizon eginik geure artean bizilekua jarri duzun jangoikoaren semea. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara.
Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, era miragarria moldatu duzu giza duintasuna, eta era miragarri oran eraberritu. Egizu gizatasunean gurekin bat egin duen zure semeak, bat egin gaitzala berekin jainkotasunean. Zure seme Jesukristo gurekin batean, jainko eta errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del profeta Isaías. Qué hermosos son sobre los montes los pies del mensajero que proclama la paz, que anuncia la buena noticia, que pregona la justicia, que dice a Sión, tu Dios reina. Escucha, tus vigías gritan, cantan a coro, porque ven cara a cara al Señor, que vuelve a Sión. Romped a cantar a coro, ruinas de Jerusalén, porque el Señor ha consolado a su pueblo, ha rescatado a Jerusalén, ha descubierto el Señor su santo brazo a los ojos de todas las naciones, y verán los confines de la tierra, la salvación de nuestro Dios. Palabra de Dios. Hebrearrei egindako gutunetik. Askotan eta era askotara hitz egin zien antzinan jainkoak profeten bidez, gure arbasoei. Azkenak diren egun hauetan berriz, bere semearen bidez hitz egin digu. Seme hau egin zuen gauza guztien oinordeko. Egin ere, honen bidez egin bai zuen mundua. Seme hau da jangoikoaren aintzaren distira eta jangoikoaren izatearen irudia. Honek, eusten die gauza guztiei bere hitz indartzuaz. Eta pekatuek, garbikuntza egin ondoren, jainko handiaren eskuinaldean eseri zen zerugoienetan. Aingerua baino gorago jarria, ondaretzat jaso zuen izena, ere haiena baino gorakoa denez gero. Izan ere, zein aingeru hori esan dio inoiz. Nire seme zerazu, nik zaitu gaur sortu, eta beste behin. Aita izango nau ark ni, eta seme izango dut nik ura. Eta berriro, lehen semea munduan zarraraztean hau dio.
gurtu bezate ura Jaungoikoaren aingeru guztiek. Jaunak esana. Jauna zurekin. Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. En el principio existía el Verbo, y el Verbo estaba junto a Dios, y el Verbo era Dios. Él estaba en el principio junto a Dios. Por medio de Él se hizo todo, y sin Él no se hizo nada de cuanto se ha hecho. En Él estaba la vida, y la vida era la luz de los hombres. Y la luz brilla en las tinieblas, y la tiniebla no la reconoció. El Verbo era la luz verdadera, que alumbra a todo hombre, viniendo al mundo. En el mundo estaba, el mundo se hizo por medio de Él, y el mundo no lo conoció. Vino a su casa, y los suyos no lo recibieron. Pero a cuantos lo recibieron les dio el poder de ser hijos de Dios, a los que creen en su nombre. Esto no ha nacido de sangre, ni de deseo de carne, ni de deseo de varón, sino que han nacido de Dios. Y el Verbo se hizo carne y habitó entre nosotros, y hemos contemplado su gloria, gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. Jauna que sana. Egu berrion zenide maiteok, beste urte batez, hemen geure parrokian biltzegera, Jesusen jaiotza ospatzeko asmoz. Eta eskerrak ematen dizkiogu gure Jaungoikoari. Bertan gaudelako, bizirik gaudelako, eta bere maitasunaren parte izan nahi degulako. Israel, Babiloniako erbestean dago belaunaldi bat baino gehiago. Jerusalem hiriburua eta hiri santua ondatuta daude, eta tenplua lurrera botata. Ez altziren Jainko bizidunaren herria hautatua. Zer atera da gaizki? Jainkoak bere herria abandonatu aldu, eta zergatik? Arrazoi asko zeuden Jainkoak bere herria utzi ahal izateko. Gaizki ulertutako aliantzak, politikoki espirituala zena ulertuta, baina Jainkoa prest dago haien dizdiratzeko eta erreskatatzera etortzeko. Israel se encuentra en el exilio
en el exilio babilónico más de una generación. Jerusalén, la capital, y la ciudad santa están en ruinas y el templo derribado. ¿No eran el pueblo elegido por Dios? ¿Qué salió mal? ¿Dios ha abandonado a su pueblo? ¿Por qué? Había muchas razones por las que Dios podría haber abandonado a su pueblo. Sus alianzas mal entendidas, entendiendo políticamente lo que era espiritual. Pero Dios está a punto de brillar para ellos y venir a rescatarlos. Isaías, el mensajero del batallón, trae buenas noticias. Dios se ha remangado, ha desnudado su brazo para ayudar a su pueblo, agotado y desanimado. El pueblo está esclavizado y necesita una intervención poderosa y contundente. Dios viene con su ayuda. Pero, ¿dónde está el templo? Destruido. No hay piedra sobre piedra. Nun dago templu santua. Suntsituta. Ez dago harririk harri gainean. Pocas personas, escándalos de abusos sexuales, de poder, incoherencia de sus seguidores, laicos que quieren ser curas, curas que quieren ser laicos. Vendemos por 30 monedas las enseñanzas de Cristo, al Cristo mismo. No hay jóvenes. La sociedad la usa para su antojo y para servirse de ella. Sentimientos de ira, de envidia, de rencor por mis hermanos. No vivimos en familia, sino en nuestros antojos. El templo se convierte en la ramera que todos se sirven de ella, los de dentro y los de fuera. En definitiva, vivimos en un templo derrotado y un pueblo alejado. ¿Dónde está Dios? Isaiasen hitzek kontsolatzen gaituzte. Jangoikoak gure egoera ikusi du eta oldartu egiten da eta laguntzera etortzen da. Nos confortan las palabras de Isaías. Dios ha visto nuestra situación, se arremanga y viene a rescatarnos. Hoy vemos a Cristo en porcelana y también lo besamos. En contra, el Evangelio nos habla de una concepción filosófica de la palabra. Esa palabra que por obra del amor de Dios toma cuerpo. La vida y el misterio de Jesús comienzan en el amor eterno de Dios por el mundo. Eso es ser hombre de palabra. Palabra que nunca falla, que nunca se tuerce, que nunca se altera, que nunca pierde sentido. Jesús es esa palabra del Padre que nos la dio a todos nosotros cuando en Adán y en Eva no la cumplimos. Y hoy seguimos sin encontrarla, por buscarla en otros derroteros y no encontrarla en la tienda del encuentro que habita en el templo. Tendamos nuestro afecto y amor a la palabra hecha carne por obra de Dios, que viene a salvarnos y a amarnos, a unirnos, a corregirnos, a guiarnos, a acompañarnos y después de todo esto, a glorificarnos. Gaurko hitzak ez dator gure bizitza
erosotasun batera eramateko. Ez. Naiz eta hori gu sinistu, ez da hori ezatea. Baizik eta datorrela gu salbatzera. Gu jangoikoaren presentzira eramatera. Utzi gaitezela beraren gandik egiten, eta jar gaitezela beraren aurrean, bere maitasunaren aurrean, bere errukiaren aurrean, bere bakearen aurrean. Hau izango da eguberririk ederrena. Hau izango da bizi dezakegun eguberririk ederrena. Hala, izan dadila. Aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santoaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztiunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, Fedez beterik bat egin dezagun zenideok, mundu zabaleko kristau guztien eta egin dezagun otoiz Kristoren jaiotzaz, hasitako salbamena lurraren bazter guztietara iritsi dadin. Eguberriaren misterioa alaitasunez ospatzen ari diren Elizaren seme alaba guztiak, jaio daitezela justiziazko, maitasunezko eta bakaezko berri batera, eska dezaiogun jaunari. Por los que buscan la verdad, para que reciban de cada uno de nosotros con palabras y obras la alegre noticia de que hoy ha nacido el Salvador. Roguemos al Señor. Gure giza izatea hartu zuen jainkoaren semea, izan dadila negar egiten dutenentzat poz, gaixoentzat osasun, historian daudenen babes, eta egun hauetan bakarrik eta triste daudenentzat goiko indar, eska dezaiogun jaunari. Por todos nosotros aquí reunidos, para que acogiendo la gracia de este día, vivamos en la confianza de que Cristo está siempre en medio de su pueblo y camina con nosotros por los caminos del mundo. Roguemos al Señor. Jesukristo gure jauna, eguberriaren misterioaren bidez giza familiaren nekeak eta mugak zeure egiten dituzu.
Entzun zeure elizaren otoitza eta gizu sinez ezagula, aita eta zu ezagutzeak dakarren guztiontzat betiko bizia. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, gaurko eguberri festaburu honetan, zurekin adizkidetzen gaituen oparia. Hau baita gizakiak zuri eskin diezazuken gorezpenik bikainena. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti ere korri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Gaur ospatzen dugu misterioko jai honetan, Kristo jauna, jainkozko izaera ikusi ezina dena, geure izaera agertu da. Eta mende guztiak baino lehen sortua, mende batean izatean hasi. Eroriak ziren guztiak berarengan jasorik, diren guztiak beren betera berriz ezartzeko. Eta galdua zegoen gizakia, zeruetako erreinura berriz erakartzeko. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu pozez, abesten dizugula.
Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorezpena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk biziarazten dituzu guztiak eta santutzen. Eta zeu ari zara beti eta beti zeure herria biltzen eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalik beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu zeure espirituaren indarrez oparitarako ekarri ditugun ogi ardo hauek. Zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen misterio hauek, berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan ogi hartu, eta zuri eskerrak manez bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizue gau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira jauna, zeure elizaren eskaintza honi, eta ikusi eskaintza honetan zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zeure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuarez beterik, Jesukristorengan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari, zeure aukeratuekin zerura eritsi dezagun, lehengo Maria guztiz doatxua, jangoikoaren ama beti Virginarekin, haren zenar Jose Santuarekin,
zure apostolu eta martiri santuekin, eta santuekin guztiekin badakigu hauen bitartez, zure laguntza izango dugula nonai eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau izan bedi jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako hilaldian bete ezazu sinizmenez eta maitasunez zeure Eliza. Zeure zerbitzari Frantzisko geure aita santua, Fernando gure gotzaia, eta gainerako gotzain eta liz gizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu duzun familia honen otoitzak. Aita guztizona, erakarri zure gara, mundu zabalean banaturik dabiltzen zeure seme alabak. Hildako gure zenideak eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak. Arritzazu bihotzonez zeure zeruan. Guk ere sinesten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko haiekin batean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko aital guztidun horri Espiritu Santuarekin batean. Ospetaintza guztiak izaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador, Jesucristo. Y el poder. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri.
Hona hemen Jaungoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua Jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor, zure etxea ezartzen. Baina zazoz bat eta zaldatu.
Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, gaur jaio den munduaren salbatzaileak, Jangoikoaren seme alaba bihurtzen gaituen bezala, egin gaitzala hilezkor ere, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan. Jauna zoekin, eta bedenkazeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakea.